konzertino izeneko pieza joko du, Iker Azpeitia klarinete jolea handiak, agurtzan albisua piano jolean, laguntzaile duela. Iker Azpeitia orain dela 7 urte hasi zen klarinetea jotzen, eta urtez urte bere maila handitzen ari da, eta ikusiko izan bezala, une honetan maila oso honean jotzeko gai da, eta hori erakutsiko digu.
bisuki jo du. Jarraian, oboe laukotea eta biolontxelo batekin lagunduta izango dugu entzungai, menorkiak eta jarri bitartean. Eta, talde honetan, garai batean ikasle izandako batzuk gaude, eta, dagoeneko gaur egun ez gara musika eskolako ikasleak, baina harreman txiki bat mantentzen dugu eskolarekin, eta tarteken saiatzeko eta biltzen gera, eta guretzako kontzertotan parte hartzea, ezagit posteko moduko da, eta ezagit pozik gaude horregatik. Aitor Esnal, Alain Beltza, Neroni, eta Rafa Alonso, gure irakasle izandakoa, izango bera oboa eta kornoa joko dugunak, eta Gabriel Mesadok lagunduko gaitu biolontxeloarekin.
Talde instrumental hau urte batzuk dauzkagun horiak gogoratzen dugu, orain dela 20 urte pasatxo nola hasi gendun, talde instrumental honetan ibili dira, eta hemendik pasadira musikari asko eta asko, batzuk gaur egun punta-puntan gabiltzanak, eta beste batzuk herri mailan gabiltzanak musika jotzen. Gaur eskainiko dizkigute, lau abesti, Ezako Bitxen Bad Suite, Respigiren Teach Dance eta Aria ere bai, Respigiren baita ere Bergamaska eta John Coltraneren Blue Jack.
Eta gaurko kontzertua musika eskolako Big Band taldeak itxiko du. Horren dela 4 bat urte sortu talde hau, eta musika estilo ezberdina lantzen du, baina oso talde poliki gorputzartzen duen talde bada, eta ikusi duten bezala maila oso honean jotzeko gai dena.